Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur mundu erdiaren gosariari buruz hitz egingo dugu. Ez dira gaietak, ez da ogia, da croissanta. Munduko gosarietan croissanta ez balego, zer gertatuko litzateke? Ez da pentsatu ere. Haren jatorria ikusiko dugu, baina zuk ere uste duzu Frantziakoa dela? Ba ez da Frantziakoa. Opil famatu hau, croissanta Austrian jaio zen. Hain zuzen ere, 17. mendean Bienako okinek, otomandar inperioak izan zuen porrota ospatzeko, horrelako formak egin zioten ogiari. Horrelako opilak sortu zituzten. Hori egin eta gero, Maria Antonietak erama zituen Frantziara. Eta horregatik batzuek uste dute croissanta Frantziakoa dela. Baina ez, da Austriakoa. Eta zeintzuk dira croissant on bat egiteko osagaiak? Irina, gurina, legamia eta azukre asko. Eta croissantarekin egin ditzakekun barietateak eta kombinazioak amaigabeak dira. Croissantari jarri aldiogu gazta, mermelada, urdai azpikoa, txokolatea, nahi duguna jarri aldiogu. Eta, noski, goxoa izango da. Hain influentzia handia izan du opil honek, no munduko edozein okindegian aurkitu aldugun. Oso bitxia da nola croissanta jaio zen, gerra baten garaipena ospatzeko. Dakigunez, gastronomia oso lotuta dago historiarekin, kulturarekin eta nola ez tradizioarekin. Eta orain galdetzen dizut, gustuko duzu croissanta? Zein da gehien gustatzen zaizuna? Gaztaz beteta, urdai azpikoz beteta, txokolatez beteta, klasikoa, mermeladaz. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat eta laster arte.